azkeneko gozatize, oztua bere bitu bat egazta. Eta, esan berguntena oztua batzuk, aurri hartuzte, oze, errepetik behin. Bueno, ekainaren sortzian, Durangotik Iruña araino, gizakati izango da. Gure hamaik egarren kilometro izan behar da, ondarrotarrez ositxe. Kilometro oneri, emun behar gako, gure gatzez betetako usaine. Gure herriko alkatik, Gernikako batzarretara joten zinin, berako deporetan, hamaik egarren aukizia duten euren jarteko. Eta guri be, tokagaztu hamaik egarren kilometro. Izan, ondarrotarren kilometro izango da. Orduan, jarra indezen bidean, gure esku dago eta...